Uda honetan zure seme-alabek udalekuren batean parte hartu dezaten nahi duzu? Udabizi Gipuzkoako aisialdi eskaintza biltzen duen datu basea da. gipuzkoa.eus/gazteria webgunean sartuz edo interneteko bilatzailean zuzenean udabizi hitza sartuz iritsiko zara bertara. Jaitsi bera eta astialdiko ekintzen bilatzailea izango duzu bertan. Behin sartuta, bilaketa desberdinak egin ditzakezu. Zure seme-alaben adinaren arabera, herriaren arabera edo ekintzaren arabera adibidez. Behin bilaketa eginda intereseko informazioa azalduko zaizu. Eskaintza zabala aurki dezakezu bertan, beraz, uda honetan goza ezazue astialdiko ekintza desberdinez.